Amazos con más, no sé, porque literatura de historia de futuro tan de parte de dinero y tal, saben de que y lo dice, la dice no lo dice nada, eso a Rosa, de nada política, de nada historiografía, de nada maitasun, sentimentu, nada extra, isuri, onkina y esto va. Eta aldiz, azken dugunetan oso ondo bat jarri da baita ere, bakota izin beltz bat, esan ez, ondana da sakrifizia, dana da puta da, dana da gaizti sentitzea, dana da minia, ez ere ez da, dana da zure lana, zure lana, zure hobia, zure laguna, zure nautza, kapu bat egin zile erra. Zun, batzutan bat eta beste batzutan bestea sentitu duzu, ez bat eta ez bestea, bietatik pixka bat, edo nola, ikusten dituzu, kontak izan behar. Nik sentitu bietatik egin du, baina bueno, oso argi neukera bineuk ez gudela liburu bat egin nahi edo poeskitatzi nahi nire seme izen bat maite dituen esateko. Ez diot ez denik egin behar, baina bueno, ez duen behar hori sentitzen edo hori esateko. Aldiz, bestean ez duen nahi txarrean zentratu edo egia garen badago bat joera hor, alas madres eta ez duen hori ere ez duen nahi. Saiatu ez bietatik egiten, gero zer lortu dudate, hori saiatu da izan edo izan da nire azalpetik edo nire gorputzetik eta nire bizipenetik idazten. Ez diot esango zentsurari gara jakina, bueno, saiatu da izbidea alik eta irekien edo sentitzen berari. Zuek ere kanderak jaten gire bat ikan duzue, lasai, izaten bora eskuri geratzen ere, bilartean esan dut izuke, beste problemaren bat. Beste bat.